A poner a 41 dice de velocidad. Verónico realizando gol. Sprint izango da. Hortxe guztiak estu hartuta.
batzua izakia salto egin behar duen artista zure izena supermotorista buruan kaskoa bizkarrean motxila baina etxean hartu dituzu urpitak salto egitea orain ez da berdina jendea zaidago hazen ikusuina Txigiratik egoen modoaren beti horri zenen nian dartzelatzen guztiak aztearen ez zaidan pasamen horrengo ondagoen ez zintegin gogain urtirik gabe ere berdinen duko naiz urtirik gabe Sahara Euskadi kirolean elkartearen eman egun elkarteak egiten duen un poquito atrás, ya se acaba, un poquito atrás. Buenísima.